Zortzigarren eguna dagoeneko zinemaldian, eta ari gara dagoeneko bukatzen. Sail ofizialean badauzkagu gaur komentatzeko pelikula bat, Leian, Great Absence, eta telesail bat, La Mesías. Great Absence pelikulako zuzendaria da Kei Chikaura, japoniarra, eta kontatzen du aktore bat eta bere aitaren historia. Aitak dementzia dauka eta semea jungo da pixka bat berreskuratzen harremanarekin, urte askoan egonda aitarekin harremanik izan gabe, eta dementzia duen gizon horren bigarren emaztea ere non dagoen ez dago garbi. Orduan, nolabait ere semea ere ibiliko da bere aitaren bigarren emaztea non ote dagoen bila. Interesgarria da eta gero gaina gidoi indartsua dauka, erabiltzen du flashbacka, baina ez oso urrunera joateko, baizik eta pelikularen hasieraraino iristen den momentura joaten diren flashbackak dira eta gizon horrek, adineko gizon horrek dementziarekin azkeneko boladan egin dituen kontuak eta hortik handi joaz historiak. Badu bai, esan bezala, gidoi interesgarria, aktoreak ere osanak dira, eta beraz Great Absence nahiko pelikula ona iruditu zego, nahiz eta luzea ere baden. 142 minutuko pelikula puxka. Eta gero bestetik telesaia. Telesaia La Mesías, telesai honen zuzendariak dira Javier Calvo eta Javier Ambrosi. Espainian oso ezagunak dira, ze egin dituzte telesail batzuk ezagunak, Paquita Salas, eta egin zuten La Llamada pelikula, baita ere, horrek ere arrakasta handia izan zuen, eta Beneno telesailarekin ere harrera ona izan zuten. La Mesías, oraindik aurrekoak baino, oraindik ere interesgarria iruditu zaigu, eta badu narrazioan eta kontakizunaren forman nahiko interesgarria den proposamen bat, Javibiak edo hauek zuzendu dutena, eta kontatzen da pixka bat hainbat aizpaz osatutako pop kristauko musika talde baten bideo biralak nola topatzen dituen gizon batek, baina klaro, gizon hori ez da edo nor, baizik eta haren anaia da, eta anai horrek, gizon horrek egingo du ere flashback batzuetan iraganera bidaia, eta nola bere amarekin batera joan zan gizon bat Opus Deiko kristautasun, muturreko kristautasunan sartuta zeon gizon bat, pixkat beldurgarria, eta zein da gizon horren papera egiten duen aktorea Albert Pla. Eta Albert Pla oso indartsua da telesai honetan, eta badira beste kontu batzuk, estralurtarrak, eta bideo kristau biraloiek, nahiko txundigarriak, bideoietan adibidez azaltzen da Amaia Romero Iruñeko kantaria, eta urriaren 11tik aurrera ikusi ahalko dan telesail bat da Movistar Plus plataforman, beraz telesail hau ere sail ofizialen sartu dute eta gomendagarria. Eta azken komentario bat nahiko nuke gaur, ze Victor Erize zinemagileari Donostia saria ematen diote eta aukera izan dut goizean ikusteko Cerrar los ojos pelikula eta zoragarria iruditu zait. Euskal Herriko aretoetan ikusgai dago, iparraldekotan dagoeneko duela aste batzutatik ona, eta Hego Euskal Herrian gaurtik ere ikusgai egongo da. Beraz, Cerrar los ojos ere aukera polita da zinemaz gozatzeko, benetan ikusgarria baita Erizek egin duen lana, bere azkeneko filma, oso gomendagarria. Bihar arte!